Kaixo Kristinaneatik. Bueno, Kristinaneatik ez, nire etxetik. Egun berezi hauetan, justo bihar, inauguratzen zen urtero Kristinaneatik bultatzen dugun hidrologikak programa. Urtero gai bat hartzen dugu. Aurtengo gaia, mapak, kartografia dira. Urumea ibaia ezagutzeko sistemarik ez dakit onena, baina onetariko bat izan daiteke. Izan ere, gure historian zehar, gure inguruan ditugun elementu tridimensionalak euskarri bidimensionaletan irudikatzeko sistema desberdinak egin ditugu, eta horietaz baliatu nahi dugu gure ibaia ezagutzeko. 3 hilabetetako luzera duen jarduera honek, ekimen honek, hidrologikak, murrizketa batzuk izango ditu. Egun berezi hauengatik programa egokitu beharko dugu, eta gure Kristinanean izango dugun erakusketak atzerapen txiki bat izango du. Bueno, egun hauetan, sare sozialetan, gure komunikazio euskarri desberdinetan, jasoko dituzue jarduera guztiak, batzuk mugituko ditugu, dataz, beste batzuk bertan bera utzi beharko ditugu, baina puntual komunikatuko dizuegu ze aldaketa egongo diren. Zaindu zaitezte, zuek eta zuen ingurukoak, eta ziur nago segiton pasatuko direla egun hauek. Eskerrik asko.